Eta gaurkoan, Berriozarko kultura agendaren inguruko elkarrizketa izanen dugu, horretarako pertsona proposa ekarri dugu onera, Fermin Irigoyen, kulturteknikaria Berriozarreko udaletxean, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon bai. Bueno, konta iguzu, zer moduz daramazue ekaineko egitarau honen prestaketa, izan ere ikusten da gauza pila bat egin dituzuela, ez? Hilabete honetarako. Hoi bezala, agenda jardueraz gainezka dagoela, eta baita ere, bertan biltzen dira bai udalak propio antolatzen dituenak, baita herriko elkarteek proposatzen dizkigutenak. Beraz horre egiten duzu elkarlan moduko bat, ez? Bai udala eta bai herri mugimenduen artean. Bai, alasa izaten da. Baita gure programazio propiorako ere, beti ere kontatzen dugu kultur koordinakundean, nolabait jarduerak antolatzen dituena, gainontzeko elkarteen laguntzarekin. Baina honetan, baita ere nahi dituztenak eta beti ere publiko egiten baldin badira, sar dezakete hemen agendan. Horretarako bidaltzen diego gonbitea, epe baten barruan, eta beti ere modu irekian eskaini aldiren jardueraren berri emateko. Betianik horrela egin duzue edo azken urteotako gauza da? Agendarekin ja urte batzuk badaramatzagu eta formato honetan beti ere elkarteen parte hartzeari irekia egon da. Berriozarren elkarte asko daude, herri eragile dexente dituzue, mugituak, zer moduzko osasuna duzue alde horretatik? Aldakorra beti ere. Hor badugu udal erregistro bat elkarteena eta 100 piko badira. Zenbaki aldetik bada nahiko handia. Esan behar dugu baita ere, izena ematea errezagoa dela batzuk ja bere jarduerari ematen diotenean hortik ateratzea baino. Orduan askotan berritu behar izaten dugu. Eta gero, osasunaren arabera, batzuk momentu fuerte batean daudenak eta gauzak antolatu eta proposatzen dituztenak, eta beste batzuk berriz, ez horren beste. Orduan, oso panorama aldakorra izaten da kulturarena. Komentatu duzu moduan, Fermin, batzuek egiten dute agian beraien bazkideentzako antolatutako ekitaldiak edo gauzak ez, eta beti ez da errexagion publiko guztiarentzat egiten den zerbait antolatzea, ez? Bai, askotan gertatzen zaiguna bada, nolabait bakoitzak bere inguruan diren pertsonendako begira antolatzen dituzela gauzak. Gure irizpidea beti ere bada ea irekia den edo nolabait publiko edo zein pertsonari begira. Nahiz eta gero aur jarduerak aurrendako izango direnak, euskaraz edo erderaz egiten direnak publiko ezberdinendako, baina nolabait ez modu itxian edo parte hartu ahal izateko modukoak izatea. Osongi, ekaineko egitarau hau nola antolatu duzue, zertan oinarritu zarete ekitaldiak eta ekimenak antolatu ahal izateko? Egia esan, badira jarduera batzuk urtearen poderioz errepikatzen direnak. Urte sasoi honetan tokatzen zaiguna bada, ikasturtean zehar izan diren jarduera batzuei bukaera ematea. Orduan hemen badira, aldibidez musika eskolan, ikasleen kontzertuak nolabait ikasturteari amaiera hori emateko. Baita erakusketen arloan, margoketan edo eskulanetan edo egurrezko tailan aritu direnak, nolabait bere urteari bukaera emateko erakusketa egiten dutenak, eta hori da parte bat. Gero baita ere besteak egutegiari lotutak daudenak, adibidez Donibaneko osuak izango direla, eta azken urte hauetan akelarre bat antolatzen da, batez ere gazteek eta gaztegunetik mugitua, eta horren prestaketetan ari dira azken aste hauetan, eta 23an berriro ere plazan ikusi ahal izango dugu. Zeintzuk dira aurtengo egitarauari dagokionez berrikuntzari nabarmenenak, aipatuta ikusi dezakegula urte osan egiten duten lanaren emaitza, bai eskulan, margolan, musika eskolan, horretaz gain ze gauza gehiago prestatu dituzu ezen, egitaraua neko zabala da, ez? Bai. Pentsatzu Berriozarreko bizi lagunei iritsiko zaiela. Hori da, bai, banatua dago etxe guztietan, berrikuntzaren aldetik, gauza batzuk izan direnak. Adibidez, joan den ostiralean, Marea Plaza inauguratu zela, eta horren karira Mareak bertan kontzertua eskaini zuen.
eguerdiko 12etan, ez ohiko ordutegi batean, eta hala ere arrakastatxuz berehala mugitzen baita jendea horien inguruan. Hori oso aipagarria, eta gero jarduera ezberdin batzuk. Udalako hain dela gutxi baratza berri batzuk eman ditu, edo, hobe esan da, enkantean jarri dira, edo, azpudikatu dira zozketa baten bitartez. Beste 50, lehen ziren 50 hoiekin, 100 pasata egiten dira ja da. Eta, horri begira, oain ikastaro bat antolatu da, batez ere, kudeatu alizateko, eta, modu ekologikoan egin eraman nahi izanez gero, hor baitare aholkuak, eta horretarako, eta bereziki, baitare, baratzen erdia emakumei utzi zaizkie. Orduan, baitare, badago horren inguruan ikastaro berezi bat, natureskola eta berdintasun arloak antolatu dutena. Hori oso kuriosoa da, kontu berria, baina oso interesgarri, oso polita. Gauza gehiago ere badituzu ez, dena den ez egite, errexena da egitaragoa begiratzea eta interesatzen zaiguna bilatzea, baina bai hitzaldiak ez, elkarteen egunak ere ikusten ari naiz, hemendik merkatarien elkartearena, jaialdia, hitzaldiak, gauza pilo bat. Bai, adibidez, guraso elkarteek bi badirela eta bakoitzak bere kurtso bukaerako festa antolatzen du. Joan den ostiralean egin zuen Mendialdea guraso elkarteak eta 17an ere Ausensi guraso elkarteak egingo du. Joan den igandean ere merkatarien eguna ospatzearen saltoki batzuk jarri zituzten erakusgai eta salgai ere Txaburua kalean. Eguraldiak ez zuen gehiegi lagundu eta gauza guztiak estalpera eraman behar izan zituzten. Horretaz aparte ere, ohikoa den beste jarduera bat bada txirrindularen eguna. Hori igande 18an egingo da, irakurri beharko duzen, ez baitakiz edizioa den 16garren eguna, eta herrian indarra duen ekitaldia da, formatu izaten da familia osoak ateratzen duela txirrindula kalera, eta ibilbide eramangarri bat egiten dela, eta herrian eta herri ondoko bide errezenetatik. Oso kontu polita, handia, parte hartze handikoa izaten duena eta esanguratsua herrian. Gero dena den ere, aipatu duzu akelarre bat antolatzen dela, zenbagarren aldiz antolatzen da? Aurten 4. aldiz egingo da. Baina lehendabiziko urtetik aurrera ikusi da, jende askoren implikazioa eman dela, beti ere 100 pertsonatik gora, hor nolabait errepresentazio horretan, baina inguruan jentetzea izaten dela. Orduan jende askok probesten du bertan afaria egiteko, bakoitzak berea prestaturik horren inguruan, gero baita ere hogeraren gainetik jauzi egin nahi dituztenak ere bere aukera izango dute, baina oro har akelarrearen inguruan izaten da giroa. Orduan, nolabait bertan parte hartzeko gonbitea egina dago, modu zabalean eta ahalik eta parte hartze handiagarekin, eta ostiraletan gaztegunean ari dira elkartzen guzti hau prestatzeko. Parte hartzeari dagokionez, balorazioa egiten duzue udaletik? Bai, oro har, bai. Izaten dira jarduera ezberdinak, batzuk segunetan antolatzen den, espero duzu oso parte hartzea handia, maiatzaren bukaeran izan genuen Berriozarren eguna, eta eguraldia lagun parte hartze itzela izan zen. Beste jarduera batzutan berriz formatu txikikoak izaten dira. Hitzaldi bat antolatzen denean, hemen dagoen moduan, 3 urte arteko haur jolasak, hor beste esparru mota izaten da, eta hor 30-40 pertsonak formatu horretan egiten da. Orduan, balorazio baita ere bada espektatibaren inguruan. Bai, eta gero aipatzen duzuna, ez? Antolatzen den ekitaldi edo ekimenaren arabera, jende gehiago ala gutxiago gerturatzen dela, ez? Oso ongi, Fermin, mila esker, Xaloa Telebistan izateagatik,
ea primeran ateratzen den hau dena eta jende askok parte hartzen duen eta gonbidatuta zaude nahi duzunean berriz ere parte hartzera. Mila esker zuei.